Dani Rovirari haitu nion erreflexio polita. Lagun hon bat da, zutaz dena dakiena eta hala ere zure lagun izaten segi nahi duena. Lagun ona da, esaten dizkizunak, entzun nahi ez dituzun gauza. Egitazko lagunak, egitan posten direnak, kontatzen diozunean, kontratatu zaituztela zeozer onerako. Eta ez dizute galdetzen, eta hori nola lortu duzu? Hori ez da laguntasuna, hori interesa da, primera ikusten zaizu. Egitazko lagunak momentu honetarako daude, baina baita txarretarako ere, zeratik zerpezatarako dena gaude, baina 2 orduko negarraldia entzuteko bikoteak utzi zaituelako ez. Hor egon behar luke lagun hon batek. Zure etxean lo egiteko lana galdu dezulako eta etxetik bota zaituztelako hor egon behar du lagun hon batek. Lagunen politena da, zuk aukeratzen dituzula, eta beraiek ere aukeratzen bazaituzte hori ederra da. Hori Tinderrean match bat baino asko zobea da. Zaindu beraietaz, laguntasun hori erabat erregatu behar da. Lagun hon bat duenak altxor handi bat du.